Ulmak ontziratzeko soluzio integralak eskaintzen ditu. Ontziratzeko makinak eta ontziratzeko soluzio hauek osatzen dituen beste elementuak diseinatuz eta fabrikatuz. Bi eremu ezberdinetan banatuko nituzke nire zereginak Ulman. Alde batetik, makina berrien diseinu eta fabrikazioan. Merkatuaren analisi eginez, ideia desberdinak landuz, prototipoen diseinu eta fabrikazioan, prototipo hauen muntaia eta funtzionaren jarraipena eginez, makina berri hauen estandarizazioa landuz, dokumentazio berria sortuz. Beste alde batetik, eguneroko proiektuetarako makinen diseinu eta fabrikazioa. Horretarako, bezeroaren beharrak aztertuz, ontziratze soluzio hoberena proposatuz. Aukeraturiko ontziratzeko soluzioaren garapena landu, makinak pertsonalizatuz, soluzioa osatzen duten beste elementuak diseinatu eta integratuz. Ontziratzeko soluzio hauen muntaia eta funtzionamenduaren jarraipena egin, egon daitezkeen arazoei soluzioa eman, eta behin makinak bezeroaren etxean daudenean, arazorik balego soluzioa eskaini ahalik eta azkarren. Egun egiten dudan horretatik gehien gustatzen zaidana da. Hasierako diseinu fasea eta ondoren nik diseinatutako makinak martxan ikustea. Talde lana eta bertan sortzen diren harremanak. Eta azkenik bezeroaren etxera bizitak. Batzutan gogorra den arren asko ikasten da eta oso interesgarria iruditzen zait errealitatea zein den ikustea. Gazteak animatuko nituzke lan hau egitera arrazoi askorengatik. Batetik, sormena lantzen delako, egunero ditugu gauza berriak lantzeko eta ikasteko aukera. Lan dinamikoa delako, eguneroko erronkak eta erantzunkizunak dituen lana delako, eta azkenik talde lanagatik eta sortzen diren harremanagatik.